Bideojokoen munduan interesa daukazu, ba ezagutu ezazu FSX Games. FSX Games, asmo handiko proiektuak betetzeko elkartu den lagun talde bat da. Bideojokoak, irude modeloak eta animazioak sortzen ditugu, baina goeraren beharretara egokitzen gara. Gaur egun, PC Talents programa dugu helburu, baina oraindik gure mugak ikustear daude. Egia san, taldean itxagara. Uste dut deno garela beste lan egiteko gai. Gure lana hobi bihurtu dugu. Talde bat baino, familia bat osatzen dugula esango nuke. Gutaz, edo lantzen ditugun proiektuei buruz, gehiago jakin nahi baduzu, leku hauetan aurkitu gaitzakezu.